Kaixo leioa! Kaixo! Kaixo guztiei! Kaixo jamutilak, Hemen gaude berriro urtero bezala gure errota magikoan. Bai, posposik, espero dugu zuek ere, posposik egon zaretela, gabonetan, Bale, eta ze kontatu behar diogu, 24an kale gira egongo dala, ez da? Bai, herrian zehar, urtero bezala, bueno, bai, zigaz bezala, bai, eta bueno, espero dugu zuek etortzea, bai. Arratsaldeko 5etan Ametik aterako gara, gure ibilbidea egingo dugu, eta gero bueltatuko gara hona, hemen errotara eta harrera egingo dugu. Bai. Eta gu gara zuen zain, zure gutunak jasotzeko, zuekin oparitxo batzutzeko, gu beraientzat bai, emoteko momentu horretan, argazkiak ateratzeko, eta... Bai, sorpresa bat dugu beti. Bai, beti sorpresa bateko gutuentzat. 24an, gogoratu, hemen ikusiko garela, bale? Zuen zain,